Jean-René Etxegaraik Baionako herriko etxerako bere hautagaitza aurkeztu du. Azken bi legealdietan Baionako auzapez izan denak eta baita Euskal Hirigune Elkargoko presidenteak ere Lapurdiko hiriburua zuzentzeko laugarren hautagaitza aurkeztu du eta beraz bere hirugarren legealdia lortzen saiatuko da Etxegarai. Arratsaldeon ikusentzuleok eta Angelun ere egongo gara aldira taldea ezagutzeko egonaldia egiten ari dira aste guztian zehar bertan eta gaur iluntzean kontzertua eskainiko dute Les Écuries de Baroja gunean. Bertan egon gara beraiekin. Ongi etorri iparraldearen orenera. Jean-René Etxegarai Baionako egungo auzapezak bere hautagaitza aurkeztu berri du beste 6 urtez auzapez izateko xedez. Gauza initz daude egiteko jarraitu behar dugu errandu. Forman sentitzen dela eta Baionak esperientzia behar duela nabarmendu du. Herritarrei zornatzaile, ez formazio politikoa dio. A nos concitoyens que je m'adresse et non pas à des formations politiques. Ez naiz aurkeztzen horrela erabaki dudalako, herritarrek eskatzen didatelako baizik nabarmendu du, egunero galde egiten didate. De la part de la population une adhésion et c'est ça qui me donne beaucoup d'optimisme. Baionako erronka nagusien artean, babesa, segurtasuna, osasuna, hiria eterrako izatea, auzoen transformazioarekin jarraitzea eta proiektu handiak ere aipatu ditu, mediateka berritu berriaren aitzinean. Baionako lau zerrendak jada argitu dira, bi ezkerrean, bi zentro eta eskuinean. Etxegaraik baina ez du alderdi politiko ez hitz egin nahi eta sentsibilitate ezberdinak batzen dituen zerrenda osatzen ari dela esan du. Ezkerreko jendea eta eskuin tradizionalekoak izan ditut eta izango ditut taldean dio. Hori bai ez da muturreko ordezkaririk izanen beste zerrenda batzuetan badituzte ordea. Dans ma liste, ça c'est une différence avec d'autres listes qui vont se présenter, les extrêmes n'auront pas leur place. Egungo zerrenda berritzeko lanetan dihardu eta beraz zerrendakide berriak izanen ditu ondoan, populazioaren ordezkaritza ahalik eta zabalena izateko xedez. Aldina taldea Angelun egonaldi bat egiten ari da aste honetan. Lekuko hizkuntzetan abesten dute Euskaldun, Kortxikar eta Martinikar hauek osatzen duten hirukoak. Astaforten, Francis Cabreren errian, parte hartu nuen ekitaldi batean han, renkontre d'Astafor, eta Pantxix bidartekin joan nintzen, bi Euskaldunak joan ginen, eta han 10 egunez kantuak egin ginituen Kortxikarrekin, Kortxikar kantariekin, eta tokiko hizkuntzetan, ziren 10 hizkuntzak hasik, eta biziki untsa zen, eta hortik ateratzean, egin nuen proiektu bat egin neskekin, hori zen Valeri, eta Eliza etorri da gero, baina egin nuen neskekin, zerbait egin, eta tokiko hizkuntzetan hori biziki interesgarria da. Eta nahasten ditugu kantuetan, ez da bakarrik kantu bat eta hizkuntza bat, da kantu bat eta 3 hizkuntzak edo nahasten ditugu, egiten dugu gure kusina. Tu vois la force de la pluralité dans la diversité. Gure nortasun anitzen eta aberatzen batasunaren indarra erakusten dugu. Qui sont singulières. Oui. Aste honetan egokitzapen lanetan daude, aldaketak izan bai dituzte. 4 ginen taldean eta Terresoror taldea deitzen ginen eta orain 3 gira, kantari katalana joan da proiektutik eta beraz behar dugu berriz landu gure proiektua neskekin, 3 botzekin eta berriz landu repertorioa eta hortakotz hor gira aste honetan Barrojan gure repertorioa lantzeko. Eta errepertorio hori zabaltzea eta edatzea ere gustatuko litzaieke. Nahi ginuke bai
errepertorio aski luzea ukaitia, eta behar bat disko bat, edo zerbait ateratu, klipa bat, edo nahi ginuke bai. Proiektua ongi aurkezteko jendeei eta publikoari. Eta hasteko gaur gauean aurrez aurre Angeluko Les Écuries de Bagozan kontzertua eskainiko dute 8:30, zoritxarrez jada lekurik geratzen ez bada ere. Beziki konten niz kontzertu bat emaitia hemen, eta ez ditugu hainitz egin kontzertuak proiektu horrekin hemen Euskal Herrian. Pastu ginen aldi batez Urruñan, Emeki festivalan. Eta ara, ez dugu bertze bat egin hemen, beraz, bai, Euskal Herrian proiektua orkestea biziki kondaniz, bai. Oui, tout à fait, oui. Oui, c'est un plaisir de revenir en ces terres. Plazer bada Euskal Herri honetara itzultzea. Euskal Herria maite duela, etortzen den 3. aldia dela, eta pixkanaka ezagutzen ari dela dio. Je commence vraiment à me familiariser avec le Pays Basque. Mila esker. Mila esker beraiei eta beren musika eder honekin doakizue gure gaurko agurra. Ikusentzuleok, bihar arte. Itzak musika eman eta ene bihotza ideki. Ene bihotza